irrifarre aldoi bat margotu diogu mundu zaharri, bere buruari birandoan, nahi gabeko bidaiari munduko. Beno, egun on guztioi, eskerrik asko etortzeagatik Maialen, lehenengo galdera hasiko gara. Bertsolaria jaio egiten da edo nori izan daiteke bertsolaria? Bertsotan ikasi daiteke idazten ikasten den bezala, eta ipuiak idazten edo istorioak idazten edo gidoiak idazten. Horrek ez du esan nahi, gero mundu guztia edo zein idaz leona izango denik edo gidoi leona. Baina idazten edo nork ikasi dezake. Bertsotan berdin, bertsotan zuetako edo nork ikasi dezake. Bertsoa momentuan sortzen den gauza bat dela badakigu. Eta nola egiten duzu jakita gustatuko litzaiguke. Hau da gaia, iritsi da eguna, esnatu zara, jantzi zara, gozaldu duzu, arnasa hartu duzu eta kalera atera zara. Esate baterako esango nuke, urduri nago gazte pilo bat begira izango dut eta. Hori da hitzez esan duguna, metrikan egokituta. Urduri nago gazte pilo bat begira izango dut eta. Beraz, bertsoa, normalki zuek etzen nukete jakingo, baina kasu honetan badakizue, hola bukatuko dela. Urduri nago gazte pilo bat begira izango dut eta. Iratzar gailu zikin horrek gaur, ez du jo bere trompeta. Eta hornoa nere kotxeko motorra tope erreta. Berandu heltzen banaiz laurora, izango dute herrieta. Urduri nago gazte pilo bat, begira izango dute eta. Maialen, badakigunez, Birriten izan zara Euskalduneko txapelduna, eta nola prestatzen zara txapeldun bat prestatzeak orduan, eta plazaz plaza jateak orduan? Nola prestatu? Inon ez dago idatzita. Inork ez du aztertu eta inork ez daki. Bakoitzak asmatzen du bere entrenamentua. Ikusi dugu bertsoak pixka bat ze osagai dituen, ezta? Ideiak, errimak, doinuak. Hori da lantzen duguna, baina bakoitzak bere erara. Hasteko, nire ustez garrantzitsua da, gure inguruan gertatzen den munduari, gure realidadeari, gure bizitzako problemei buruz, pentsatzea, ez da, eta zuk jakitean non kokatzen zaren, bikote harremanei buruz, familiari buruz, politikari buruz, migrazioari buruz, euskarari buruz, edozeri buruz, ez da? Baina gehien bat, lanketa pertsonala da, hizkuntzaren lanketa, teknikaren lanketa, eta batez ere, ideologiaren lanketa. Zer sentitu zenuen beken 14.000 pertsonaren aurrean bertsoa kantatu zenituenean? Egia da, gero hainbesteko jendetzak impresio handia ematen duela eta bi alde dauzka. Ondoari baldin bazara kristoren olatua, aldeko olatua egiten dizu eta ondoari ez bazera olatu horrek ito egiten zaitu, ez jan egiten zaitu hainbeste jendek, ez da? Uste duzu bertsoa neurtu daitekela? Nik uste dut ezin dela neurtu bertsoa. Eta gainera uste dut paradoxikoki txapelketan parte hartzen dugun bertsolari guztiok badakigula bertsoa ezin dela neurtu. Ezin dela objetiboki neurtu. Orduan, guk bertsolariok jakinik imposiblea dela hori zehatz-mehatz neurtzea, gu prest jartzen gara jolas hortan parte hartzeko, ez delako lehia bakarrik. Bertsolari txapelketa, horrek badauka lehiatik, baina askoz gauza gehiago ere bada, ez? Eta da, lehen esan dedan bezala, euskeraz egiten den ekintza kultural garrantzitsuenetako bat Euskal Herrian. Jende gehien biltzen duenetako bat. Baina guk, txapelketan parte hartzen dugunean,
lehiatik harago, gure gogoa eta gure helburua da euskeraren eta bertsolaritzaren zabaltze hori. Uste dut, azken urtea izango dela neska bakarra dagoena. Hurrengo txapelketan bat baino gehiago egongo direla. Bertsolaritza asko gaztetu dela, eta gazte horien artean asko eta asko emakumezkoak direla. Beraz, gaur egun ni baino gazteagoak asko dira emakumeak, eta gainera oso onak. Esango nuke plazaz plaza gaur egun dagoen iritzi interesgarrienetakoak emakumeenak direla. Eta nola egiten duzue rol aldaketa hori hain azkar, eta ia zure esperientzia pertsonala isladatzen duzun bertsotan ari zarenean jakin nahiko nuke. Hori da bertsotako gauza interesgarrienetako bat, ez? Jartzen zaituela, batzuk esan bezala, rol desberdinetan, eta defendatu behar dituzu rol horiek beraz pertsonaia horien larruan jarri behar duzu, ezta? Eta horrek laguntzen dizu bestearen lekuan jartzen, ez? Gero, badago alde ideologikoa, ez da? Esate baterako, niri jartzen badiate, zu Trump zara, zuk esan duzun bezala, eta ni saiatu naiteke Trumpen larrua zalean jartzen, baina, bueno, uste Trumpek badukala nahiko telebista, nahiko komunikabide, nahiko sare sozial, nahiko oihartzun bere ideiak plazaratzeko. Eta nik behin hitzegin ahalko eta Trumpen larruan jarrita ez nuke bere politika defendatuko. Ni jarriko nitzake Trumpen larruan eta saiatuko nitzateke adibidez parodiatzen edo muturrera eramaten Trumpen rol hori kasik ridikulizatu arte, ezta? Eta horren bidez, edo horrela, nire ideologia edo nire berarekiko kontrakotasuna azalduko nuke, ezta? Ulertzen da? Eta iazko semifinalean Irunen, orain oso ezagunak diren bertso batzuk bota zenituen, transexualitatearen inguruan, eta klasean beba ikusi ditugu. Eta gaia hurrengoa zen, dena ondo zioan argia piztu den arte. Gogoratzen duzu nola izan zen bertso horren sortze prozesua? Bueno, ni txapelketara erabaki batekin joan nintzen, eta plazatara ere ala joaten naiz, eta da, ez gauzak kontatzeagatik. Olako gaiek, hain zabal uzten dizute bidea, eraiki behar duzula histori bat, ezta? Historio bat eraiki behar duzu. Eta ni nire buruari esaten niona eta esaten diodana da, historioa kontatzeagatik, ez zaidala bereziki interesatzen. Nahi nuke, kontatzen dudan horrek, lotura eukitzea inguruarekin, errealidadearekin, eukitzea kritika puntu bat, edo edukitzea neri interesatzen zaizkidan gaiei buruzko ikuspegi bat. Orduan, horrexegatik, historio huts bat kontatu nahi ez nuelako, hautatu nuen zerbait eduki ideologiko bat zeukana, ez? Improvisazioa ez da bakarrik Euskal Herriko gauza bat, badaude adibidez rapa, eta jakin nahiko genuke zer ikusi duzun munduan zer improvisazioari buruz. Garai batean pentsatzen genuen munduan improvisatzen zuten bakarrak gu ginala, ez? Pentsatzen, bueno, edo ez zegoela gu bezalako edo gure antzekorik, ez, munduan. Baino jakina, ohartu ginen berehala munduan ahozko kultura bizirik dagoen lekuetan, improvisazioa ere gaur egun ere gertatzen dela. Hainbeste eta hainbeste kulturatan improvisatzen da, eta improvisatzen da gure antzera, baino desberdin, batzuk musikarekin, beste musika gabe, doinukera desberdinetan, egiteko modu desberdinetan. Bertsolaritza egia esan izan daiteke eta harrokeriari gabe munduan antolatuen eta garatuen dagoen bertso bapatekotasunetako bat. Eta lotxari gabe esan dezakegu bertsolaritza dela mundu mailako beste improvisazioen eredutako bat. Gero hortik aparte badaude zera garaikideagoak, ez? Rapa edo hip-hopa edo zuek ezautuko dituzuenak edo, bueno, eta goain egiten dian esateatako batalla de gallos eta rollo asunto hori, bueno, nahiko bersoaren tankerakoa da formatz edo, naiz eta edukiz, nahiko batzutan niretzat nahiko tristea, ez? Behaien tonu, bueno, nahiko matxito eta nahiko ez oso
insultoi, matxista eta niretzat mundu edukizko mundu bezala etzai gustatzen, baina jardun bezala oso bersoaren antzekoa da, ez? Nik uste bersoak beste mota bateko diskursoak darabiltzala zorionez, ezta? Ea bada ni banaizen zortzi improbisatzeko gai. Ea bada entzuleak jarri ditzakedan alai. Goizean goizetik kantuz, aste azkena ez dut jai. Hemen gogoratzen ditut, hainbeste eskola garai. Nere eskolak joan ziren, zuek ekin eta jarrai. Gaur bersolaritzarena, klase hori duzue bai. Ta nola errimak diren, blai, zai, nahi, edota, etxai. Gero ez dago esaminik, ta entzun zazuela sai. Ni bersotara dedikatzen naiz, hori da nire ofizioa, hortik bizi naiz, eta beraz, bai bizi daiteke bersotatik. Ez gara asko bersotatik bizi garenok, eta bersotatik bizi garenok ez dugu bersotan bakarrik egiten. Beti egiten ditugu hizkuntzarekin, letrekin harremandutako lanak, ez? Demagun gidoiak, edo enkarguzko lanak eskoletarako, edo literatur lanak, edo bertso tailerrak, edo hitzaldiak, prentsako zutabegintza. Baina, ni zorionez ez dut inoiz ezer egin aberasteko idean, eta bersolaritzan ere ez nintzen sartu dirutan aberasteko behintzat. Gero, badakit utopiko badela, baina egia handi da, bersolaritzak eskaintzen duen mundua, benetan da aberatsa. Ni beti esaten dut gurea ez dela fama, ez gu ez gala famatuak, gu garela ezagunak, ezta? Zergatik, zorionez edo zoritxarrez, gauza batzutarako zoritxarrez, besteetarako zorionez, euskaldunak ez geralako asko, ez? Eta bertsolariak normalki jende euskaldunak ezagutzen ditu. Pentsa ezineko aukera, ez? Basaren kontrako partido baten hasieran, badakizun mundu guziko telebista guzik ematen ari dirala momentu hori, eta baliatu nahi izan genuen aukera berso bat entzun zedin, ez da? Ezagit, poz bat ematen zigun munduan euskerazko kantu bat, berso bat entzuteak, ez da? Eta, karo, futbolak daukana da, dena sobredimensionatzen dula modu izugarri batean, eta Messi ondoan baldin badaukazu, planeta mailako notizia da, ez da? Baina, ametxekin broma hori egiten dugu, ez, jode? Hainbeste urte hemen bertxotan, eta guk bizitzan egin dugun importanteena da Leo Messiri esku ematea, ez? Bertsolariak badakigu sortzaile handiak zaretela, eta zentro batzuetan zuen buruak edo burmuinak aztertzen ari dira, bertsolari batzuenak. Hain zuzen, BCBL zentroan, Basque Center on Cognition, Brain and Language zentroan. Hizkuntzaren, kognizio hizkuntzaren jabekuntzari buruzko azterketak egiten dituzte, ez? Eta orduan nahi zuten aztertu, bersolariok nola beti hizkuntzarekin jolasean ari garen, eta lehen esan dizuedan bezala, gimnasia asko egin behar dan, esaldiak, formaz eta egituraz aldatzen, metrikan kabitzeko eta beraiek planteatzen zuten iaguk hainbeste ariketak egitearen egitez, hor garatua geneukan behar bada guk elkar ulertzeko, autopista bat informazio almazenetara, hitzen informazio almazenetara, garatua ote geneukan jende arruntak baino,
gimnasia hori egiten ez duen jendeak baino, bide azkarrago bat. Gizakiok etengabe erabakiak hartzen ari gara. Gure adinean batez ere erabaki oso garrantzitsuak hartzen ditugu, adibidez zer ikasi, eta jakin nahiko genuke sortzaile izateak laguntzen duen, zuri lagundu dizun, eta ea aholkurik duzun guretzako. Aberasteko helburuakin nik ez dut inoiz ezer egin, eta ez zait iruditzen planteamendu egokia. Nik beti dena egin dut gustoz, gustatzen zaidana egiteko, ezta? Eta nik gomendatuko nizueke ezer gomendatzekotan, eta atrebentziaz, alba duzu ebintzat, gustoko aukeren alde egiteko. Gustatzen zaizuen aukeraren alde, eta apasionatze zaituzten hortan jarraitzeko beti lanari arreta jarriz, eta lanean finak izan da, baino. Entzun izan dut sortzaileak zoriontsuak direla. Zer harreman dauka sortzailea izateak zoriontsu izatearekin? Nire ustez sortzea, edo sortzaile izatea, edo saiatzea, bada klabe bat bizitzan momentu guzietan lagundu zaitzakena. Ze momenturi txarrenetan, zure demagun bikoteak uzten zaituenean, edo uzten duzunean, edo familikon bat galtzen duzunean, edo lagun bat galtzen duzunean demagun, edo zerbait txarra gertatzen zaizunean, sortzaile izate horrek, beti pentsatzen dut lagundu dakizukela, horretik zerbait ona ateratzen. Egoera horren irakurketatik zerbait ona sortzen, ez? Zoritxarretik zerbait sortzen. Edo galeratik zerbait sortzen. Baina gero, esan gabe ezin da utzi, sortzea ere, eta batez ere jende horrean sortzea, oso gauza gogorra ere badela. Ez dela beti zoriona. Zoriona da ondo ateatzen zaizunean, eta jendearekin komunikazio ona daukazunean. Eta hor, burua ondo eduki behar da, momentu horietan ere, relatibizatzeko, eta kanpokoari sartzen usteko neurri bat arte. Eta kritikak enkajatzeko, baina aurrera egiteko. Zu 16 urteko neska bat zara, etxean zain egon zara zure gurasoak joan arte. Bakar-bakarrik geratu zarenean biluztu egin zara, eta ispiluen aurrean, zehatz-mehatz gorputzeko tal ezberdinak aztertzeari ekin diozu. Zer ikusten duzu, nola sentitzen zara? Begira zazuze sorbaldata, begira zetitipare, Haundiagotzen doaz xuabe, Gerria finta ipurdi zabal, bi iztar guriren jabe. Ez han ez hemen bezala nago, 16 urte nerabe. Zinen aurraren ta Andrearen, erdibide baten zaude. Eta hileak eneze, hile buruan nastuta dana, besapetan beste batzuek ematen didaten lana. Ta gerripean ta iztarretan, hileak dirudi lana. Nere buruan nik ez dut maite, zalantza da nik dudana. Eta bain poto bat ingoet? Eta besteek nola maitatu nik gustoko ez dudana.
Bueno, kontatuko izuet ze gertatu zaiten, bide batez. Zu? Zein da euskararen egoera, baikorra ala eskorra zara? Baina baita perspektiba ez dugu galdu behar zenbat irabazi den, ez? Urte batzutatik ona, zenbat jende euskaldun dagoen, zenbat gazte euskaldun, zuen edadeko gazte guziak Euskal Herrian kasi euskeraz moldatzeko gai dira. Nik uste dut elementuak badauzkagula, gazte eta euskaldun kopuru handia, eta bain falta zaigula egituraz, legez eta kultura aldetik, halako masa bat, lur bat, erakargarria eta emankorra eta exigentea sortzea euskerarentzat, ez? Eta euskeraz. Bersolaritzan niretzat ejemplu bada, bersolaritzara hurbildu behar duenak euskeraz hurbildu behar du, edo euskerara hurbildu behar du. Eta da gauza bat divertitua dana, lagun artekoa dana. Euskaraldia zer iruditzen zaizu? Eta behar bada interesgarria iruditzen zait, zuk zenionaren aritik jendea pixkat kontzientziatzeko, ez, zuek euskaraz badakizue, behar bada ez duzue beti erabiltzen, baina egun horietan, kontzientzia hori piztuta eduki da jarrera aktibo bat edukitzeko euskerarekin, ez, eta euskaraz egiteko. Ondo iruditzen zait hor egotea jaularitzak eta diputazioak eta baina iruditzen zait beraiena beste maila bateko lana dela. Eta pixka bat parragarria egiten zait gure politikariak euskaraldiko letrekin nola ikustea, ez. Pixka bat mingarria egiten zait. Bueno, behar bada abia puntu bada, baina ni persona horiei eskatzen diet jolasetik edo performancetik aragoko zerbait asko. Molestatu zitzaizun Bartzaren partiduan titularrean zure izena ezagartzea. Benetan pentsatuta, despektibo xamarra da, ez da? Benetan pentsatuta esaten duzu, jode, zer respeto gutxi, ez? Etzerate preokupatu, enteratzen zein diran pertsona horiek, zerbaitegatik omendu dituztenak, ez? Oso prepotentea, normalki Espainiarrek edo erdaliztunek euskaldunekiko ohi duten prepotentzia horrekin, ez? Euskerazko baldin bada ez da oso importantea eta jende hau zein da, ez da? Ola irakurri ezkero, mingarria da, baina ez nion garrantzia handirik eman egia esan. Nosbait trabatu zara txapelketa batean eta nola jarraitu duzu aurrera? Gero denborarekin garatzen duzu gaitasun oso importante bat eta da disimulatzeko gaitasuna, ez? Esate baterako lehen egin edan poto hori, ez? Nahiko ez banu egin, kantatuko nuen lehen esan bezala gauza narratx edo eskaz bat, baina ezer pasa ez baliz bezala, ez? Konbentzimentuakin, ia ez da nabaritzen, ez da? Daukazu musikarekin erlazionatutako ikasketak, ez daki, solfeo edo? Nik zaukat ikasketarik ez, hasi nintzen solfeo ikasten, baina bi urte hola ez nun aurrera egin. Berso munduan oroar jendeak defektu, arauz ez dauka musika ikasketarik. Izatez gehienek ez daukagu, gehienok ez daukagu ikasketarik. Batzuk harritzen dira kontu honekin, ez? Azkenean kantatzea da gure ofizioa. Nik uste dut ibiliaz ikasten degula, ez? Nik behintzat ikasi dut ibiliz. Karrik asko.